Goxa, gutxo. Zer mozu zaude? Ondo. Ondo, zebelari politak dituzun? Bai zaudela polita. Eskerrik asko. Zer nahiko zenuke? Zer erosi dezake txampon honekin? Ba, nik aterako dizu zerbait. Banua. Ze iruditzen mobila, niri deitzeko gauetan, bakarrik horrenean. Utzi probatzen. Ez da gustatzen. Beste gauzatze bat pilatuko dut. Bai, mesedez. Gaietatua. Ipurdia potolo jarriko zai. Gogoxua da, Ez eskerik asko. Banua Zerbait, hartzela. panpox jartzeko. Panpoxa Bai. jartzeko, banua da. Ze iruditzen, lepoko zora garria. Bueno. Polita baiet. Zer modu zaitzen zai? Baina egia esan badaukat hau nahiago dut. Ez de nahi. Zer pelima, gutxua. Beste gauza bat. Poltsa zora garria. Guz, ze polita. Zer modu zaitzen zai? Baina... Ez dakit. Asko pixatzen du. Ez de nahi. Txakura, ez dakazu
Baina igual ikaratu ingo da. Du ningo dugu gauza bat. Niko ez polita. Eta nire azaskara pixka luzearia. Apatu ingo ditu. Zakusteko. Eko dut eskularkoa. Tapatzeko azaskalak bestela ikusten badu azaskalak, ba seguro ikaratu ingo dala. Hola. Zer gehiago? Nire mia politena erabiliko dut. Bale? Berarekin eskuntzeko. Ui, nortzara? Katua naiz. Zekatu dotorea? Telesforo katua naiz. Eta... Dotorea dagoela. Oso dotore? Belarritako zatean lakutzituta. Belarri dotorea? Oso, eta suave. Zelako eskita. Katu hau gustatzen zait. Berarekin ezkonduko naiz? Ezu nirekin eskondu. Eta zuk zer egiten duzu hauetan? Gauean, egun batean juten nahi, bentatxo bat ematera lagunekin. Beste egun batean. Lo egiten dut. Hurrengo gunean nire emaztearekin egoten naiz goxo. Beste egun batean, bidaiatzera juten naiz. Beti zerbait. Ez berdigarria hori nire. Bai, Katutxo jauna. Ez espertzu. Ni ez dut aspertu nahi, beraz. Zurekin ezkonduko nahi. Babadaki, lagun guztiei, deituko dugu telefonoz, konpuratzeko gure eskontzara, zebestela zelako eskontza. Diste. Oso, no? Eskontza politika. A ber, lehenengo txakurtxoari. Oso, no? Rin. Iriki berdezu katua. Betaurrekoak aldatu behar ditu. Ai, Katutxo. Hori daukat gaitz txarra. Ez detela oso ikusten, baina bueno. Rin, txakurtxo. Aizu. Azkenean. Sagurtxo kaskarita. Gurekin eskonduko da. Nibaiz telesforo Katutxo. Gurekin eskonduko da. Bai. Gurekin eskonduko da. Egongo da bultatxo bat, ematen. Berriro deitu. Begira, esan nahi nizun azkenean ezkonduko nahi zela katuarekin. Baina katuak ez dira! Baina hau telesforo katua da eta oso katu dotoria da. Hauak ez dira eskontzen katuekin gehien. Bani bai, eta nahi badezu, gonbidatu batetu. Tarta egongo da, Katutxo jauna, tarta bai. 5 minututan izango da. Nori gehiago dituko diogu? Badik ikusi dezagu bat, baina hori ez balik badiozu nahi. Baina sagutxo hori dituko diogu. Bale da. Konduko naiz? Nerekin. Telesforo katuarekin. Baina nahi badezu, tarta zati bat emago dizugu ezkontzan. Bueno, tarta baldin badago. Oso goxua dago. Bueno, joango naiz ba. Oso ondo. Katitxo bat. Eskerrik asko, agur. Hala, horreko dugu.
xaguak jatea. Hau kenduko. Orain jaberri zait. Jarriko den zerbileta. Jateko. Eta hau kenduko den. Zeia ez den behar doktore egotea. Orain etortzen danean, niri sopa eskaintzera, nik aterako dut sardeska eta labana eta jarringo dut. Lehen esan dut horrela. Baina ni badakit esaten miau. Eta etortzen danean, esango dut miau. Hanekingo zaitu dut. Ikusiko zu. Etortzen danean hori gara. Ze, badago prestatuta da. Bai, hemen dizu. Baina niri sopa ez zaigu. Zara? Niri gustatzen zaidana da xaguak jatea. Xaguak? Eta horregatik jan egin. Amar kontatu,